Kaixo, hementxe gatoz, nik baitu zei irratsaioarekin. Beti lez, Extraño Ways-en sintonian. Eta gaur be, gonbiatu bat deko gure artean, eta bere 6 abesti proposamenak entzungo dugu. Arratsaldeon entzuleak, seigarren saio honetarako musikari bat gonbidatu dugu. Gaurkoen Borja Monorati ekingo gure artien. Borja, musikaritze da. Bajue jodau eskombron, ganorabakuetan, fanziniek idatzi zendauz, kontzertuek antolatu, beti musikan saltza horretan, eta azken aldizen KSK kolektibuaz bai, biniloek pintxetan ibiltzen da. Arratsaldeon, Borja. Arratzaldeon. Borja. Nola ondo? Hemen gabiz, lapurtxo bat urduri. Keba, hori, apur bat, direktoko kontu gaitu. Engu horrela. Eta, prest orden proposamenak ibili gabe egitzen apur bat zeintzu dien eta itxura nahi. Apurtxa netik. Zein izango galen nengue? Sakarrak, juicio final. El día del juicio final.
Sakarrak juicio final, temazo. Temazo. Temazo, Exactamente. segaitik ekarri zu temazo gugana. Bueno, Sakarrak gazti hautan, izen zan oso talde bat impacto handi zeukin zabena, ez? Da, bueno, asko disfrutatu dugu zerbezak eaten eta Sakarrak abesten tabernetan eta tamalez ez dut kontzertuen ikusi. Buelta husien nien horri egin zan kontzertu batzu, baina ez nahazan ikusi. Baina asko disfrutatu duten talde bat. Da besti zebe iruditzea gaur egun ondino oso leteri oso presente dagoela bai. Ez dakigu norantzago esan. Aurrera ez da emoten, Ez da emoten, aurrera Horre... bide zuzenetik ez. Kolapso. Kolapso bai zuzen. Aipatu ez gaztetan impacta batzule Sakarrakek. Akordan zan entzun zen un lehenengo Sakarrak, edo, bueno, akordan zabestelan nostik datortzu musika entzuteko. Sakarrak nik uste dut loko bider seguramente institutuen, eroan... Institutuko frontoien? Bai, seguro baietz. Entzun bakarrik. Entzun bakarrik edo beste goza batzuk. Bueno, danetik egin zanan frontoien. Mitiko. Eta ordutik instituto epoka horretatik datortzu musikarako zaletasun edo harinotik egin dozu? Batez arlo honetako musikiek eta bai, harinotik bai igual beste estilo batzuk entzun izen duaz, baina bez jaten asko interesetan musikan mundua. Notzen kaso askorik egin. Ja. Igual beste... Hasta aquí igual Rage Against the Machine, ero incluso mítico de Offspring hori disco mítico hori Smash, ez dakiz zen, olako musikia pultzo bat igual gehiago. Baina ez notzen denpora askori dediketan. Osea, baina hor gero bai ezagutu naben Sakarrak eta beste talde batzuk. Da, bueno, hasi nintzen horre... Indagetan. Bai, disfrutetan apur bat, irakurten, musikan inguruen, entzuten, da, kontzertuetara juten, da, olako gauza egiten. Eta gero, baju joteko, baju jotie be, epoka horretan izen zen, edo harinotik? Bueno, urte batzuk berandu hau, igual zapuetzen egoten ginen asamblean, da, bueno, zeuenan errestasune bez, beti zeuen musika lokala zabalik eta instrumentuek, eta beti animetan zara apurtxo bat, da horra ziginen, hazen ginen eskombro grupo baten ginen, da, bueno, gure txapuzillak egin ginen zenan. Ondo pasetie eta... Bai, akordanaz, eskombro. Abainon bat ez be, abainoko edeko zapuetzen be, egongo baina abainon bai akordanaz kontzertu batena. Ez daki San Blasak zien edo txosnak edo bai, hori fijo. San Blas batzutan, txosnak beixen etxe zien. Bai, hori da. Bai, kristonotza. Aipatu zapuetxe, justo ben, bueno, ja ez dago martxan, baina ontxe zeraikin laster botateko dira. Bai. Makidote horre nostalgia pena ongo dala, ez? Bai, bueno, bustote, igual, bai etxie eta bai epokie guztiz errezala, osea, azkenien ez da egon desalojo horik eta etxie praktikamente bai itxi izan jaialdi bate izan agurrezateko, da horregatu izan, ze etxie zegoen oso txarto, da gero azkenen gurtietan bi gaztetxe gondia Durangon. Igual hori be ez dakit. Influentzia dauen nola nizteko, ero lo que sea. Baina, bueno. Bai, beti. Penia atxera begitxe beti ematen dau. Penia purtxo bat, baina barretxo bat egaz. Bai, akorduek badiko guz, bai. Jode, kristonak. Ordu pasado guzan. Sorgino lan be, baina gitxitxu hau. Beste epoka den arrapa gaitu, Bai, ja gaztetxera puteko aldina proba pasaute arrapa osku, baina bai, zapuetzen kontzertuek batzarrape, bai, hori be... Jode, danetik gaina. Da, bueno, epoka baten egon zan Durangaldeko gaztetxe koordinadora, bai, oso aktibu eta oso gauza interesantik egin ziren. Bai, eta bihar zanien leku edo beti atie zabalik eguen, eta ez dakit. Ni nintzete eskertute sentitzen. Gaztetxe bat horretarako izen bida, azkenean. Gaztia gaztetxe baten ez teko zentsu askorik. Oine, justo, bueno, pizkat atzera behitut, media aurrera behitut, oine Durango azoka dala eta eldudiako gaur justo ohar bat, bueno, abisu bat edo azoka eskomertziala azoka alternatibu, eiken jarraitzen dau. Karo, pandemiakin eta pizka galdute ibilinaz orokorrien. Bai, zapuetxek organizabeta gero behitxizabenien antolatxiek jarraitu da. Bai, kalien karpa zeuen eta... Bai, baina ara eta gero ja zapuetxeko asambleak itxizabenien jarraitu dau, urtero egonda. Nik uste dut dedetek antolatzen zabela. Bai, dedetek gestionetan dau. Eta egon zan lokalen baten bai eta urten dau... Joder. Tximotozte zarkalen dau. Zarkalen egongo da. Ez da uzeneteko lokalien hortan? Ez, parien. Parien. Bai.
Bai, horra jime kurioso iruditate ez, pizkate, jarraitzen dago horrebe urtiek dekoz. Bai. 20 urte eukingo dago, seguro, eta ez, jarraitzi olako... Bai, bueno, txikizago da, baina bai, oso interesantia da gotia, azkenien bai olako gauza alternatibuek eta soka baten, eta importantia dela. Bai. Beste kultura bat, ero beste sarma badeki, azkenien gauzak. Beste toke bat emotutzo bai asokiri, eta... Bai, nik uste baietz. Da jente asko torten da horretara, konkretuki. Bai. Ederto, bueno, bigarren kanti entzungo dugu. Vale. Zein izango da? Toots and the Maytals, Do It Reggae. Yes, sir. 1, 2... Toots and the Maytals, Do It Reggae. Nostik zabiz reggaeagaz zu, Borja? Bueno, reggaea gize da ondela urte asko guztetate, da bastakit, igual hasta incluso punka, baino harina ezagutu nahen Bob Marleyen disko mitikuek, ero holakoak ez igual Toots and the Maytals ez, berando ezagutu nahen, baina bai reggaea bai, beti danik. Hori be frontoitik, iztuteko frontoitik. Ez nik uste harina be bai ezagutzen abela. Bai. Kuriosu da baina, zelan hain musika berez desberdinek die edo... Bai, bueno, egize da sakarrak, grupo potente badala, ez dakit punka eta oia eta jorratzen da bien, rock ikutuega zero gurusune esatide. Eta reggaea bada hori, baina bueno, azkenean guke kaskamotzen estiloa ero jarraitzen dugu, eta naiz eta aurretik Bob Marley ero guztau, gero juten zara sakontzen apurtxo bat hauza berriz eta opetan,
irakurtzen dozuz gauzak, eta grupo berrizek ezagutu, da azkenean ez da igual erreza, hasikeran sartzi oso potente regea, baina gero engantxau moduen etxen zaitu, da kostetan da urtetie, bero. Arrapa egin dago. Bai, arrapa egin dago, da batezu sustantzia kontsumitzen bago da putxo bagisa. Zuek, Jamaikan begon zinen, ez? Kretbano? Bai, ondala marurtero, bai, egon da gauz, bai. Genuen, ez dakit, azte betero handik. Kurioso, izan zen... Bai, in situ ikusti. Paseo elegantiak genuen zen, bai. Reikiek eta ez dakit, tutzan den maitazen kasuen be, deko oso zer motibetan zaitxune. Osa, nik askotan jartzot, tutzan ante baitaz, segun badakoteko zualan izartzen zara, tokertute da, pilezuta, tio. Ba, beti, gorputxe mogitzen dozu, beti. Bai, hori da, humori eta ez dakit, bizipostasuna purtsa bat emoten da. Da hori, beti lotzen dugu reggae musika eta hori, ez dakit, ondo pasetier o momentu honakin, da eurek reggaea eta iten zan epoketan oso egoera latxak bizi zen zabi esan Jamaikan, osea, ez tekie inbidiak eiek horik estatu batuetako blueseruei ero, ez? Eure be epoka gorra dike eta pelikula bat baino gehiago bainal da Jamaikako historizegaz. Ba, ez estereotipo hori dino, ez? Pizkat... Bai, oso musikalaia da, baina, hostia, atxien, zeu esan mafia pilo bat, da kaleko arazo pilo bat, da, bai, egoten ziren movida kristona. Batez be, reggae eta rock estedi garaietan. Hasierako urtiek independentzia eta gero Jamaikan eska san soinu principala da oso urte, ez dakit, oso posik egon ziren, ez? Independentzia, Britania juin ziren, da oso musika alaia jen zabien, karo hortik 2-3 urtera kontuatu ziren, kriston langabezia, pobrezien zeuesela, da hori musiki rock estedi baten bihurtu zen ritmue guztiz bajatuz. Da, urte batzuk pasauta rock estedi zen 2 urtero, reggaea sortu zen. Zak eragin edeko, Gora sozialak claro, guztiz. Eurek, eska oso letra soziala dekoz, bai, rock estedia da igual romantikua eta holan, eta reggaea bai oso soziala da. Da, abesti hau justu entzun duguna, izango zan lelena reggae hitza erabiliko zala, tutxan demait tutski bertek, dala gitxi hil zala, koronavirusaz. Ez dakit koronavirusaz, ero eraginez, ez dakit fiko hartu zaben ointxe momentuen. Da berak ipin izaben reggae hitza. Naiz eta urte batzuk harina, ez dakigu zein dan, inok ez dakit zein dan leoko abestize, baina supuestamente abesti honek izen zan leoko bide reggae hitza. Ipatzen dana. Oin reggae hitza ipatu duzule, hemen Euskal Herri zen egon da, oin albiste sorta bat, edo... Euskarazko reggaea debekatu inbierda biela, ero lako zozer. Bai, horre ez dakit, zozer konta dozun. Markel da, botxa bat hor flipetan. Konta. Niri helduiat, zozer, ez dakit... Ez dakit, ero urten zan, ero indala, ez da, azaran batean, ez dakit nosi zen zan. Sare sozialetan, Markel zu pizkate... Ni zilas beste mundu baten. Obeto, Obeto, mundu realien bizitzia. Ja te digo, ez da guasa un askorik hor. Baina hori izan doi, moten dago inosentada bat, edo, ez? Borjak azalduko hau, eta nik ustot? Ize da, azaroan zier, urten diela albiste batzuk, oso zaila dala sinisti, da horregun gainera ibilizala mila begizikin, da fake news, da holako movida leku guztizetan, urten zan albiste bat esaten, euskarazko reggaea debekatu inbertsabiela sound systemetan eta arazo asko goten zielako eta hola. Da, azkenien izen zan disko bat kaleratu berri da oindala gitxi, da izen zan promo baten hasiera. Da, izen zan aputxoa joko bat, fake news movidakin, zelan manipuletan gaituen, zelan gentiek erabiltzen dauzen sare sozialak edo zetarako, bero tuiten zara, ero laguntzeko prest, ero odolaiteko, ero dana alakue. Da, oin kaleratu da pasan bariku nogeta zeizen. Reggaean jarrai? Reggaean jarrai diskue. Oso interesantia. Da, pasakotzen mega justo... Euskal folklore jamaikarra. Hori da, bai. Da, euskarazko taldiek, euskarazko folklorien, euskarazko abesti klasikuek ez,
Esan da, Jamaika ritmo, hori da, bai. bai, Jamaikar doinuz jazten eta oso kurioso. Betu. Eta boen eia bien olako trampatxo bat edo, ez? Ez, buen, realmente esan agertu. Esan fake bat. Ba, egin ziren MM moduko batxuko lako periodiko bat izango basan moduen. Da, bueno, ba, horretan provoketan saben, tirabira kapurtxo bat hor, da, bueno, azkenio jendia junda interesa mantentzen, jundi da bestizek urtetan, ba, ez dakize talde, ipinten da Euskal Regaren alde eta besti bat kaleratzen da junde diskoko abesti batzuk urtetan apurke. Da, bueno, bai, da, diskue bada hori, Euskal Herriko 14 talde, dau Euskal Herriko 7 estudiotan grabatute, diskue, eta hori, Euskal Herriko abesti tradizionala, ba, Jamaikar doinuetan da desberdinak, ba, eska, reggae, uste da baten bat roots modukoa bai, da rockeste diren bat bai. Da, disko hau biteko, ba, jente askok elkarlana jabe. Tartien KSK, ez dakit... Ba, KSK gure parti ipini dugu, lagundu dugu aldogunean, da badeko guztizkotxo batzuk saltzeko, bat emate gure badauz. Baina, bueno, ba, azkenien Punch Recordsen ideia bada, Bilboko zigilu bada, da Jamaikar euskarazko Jamaikar musika lantzen da ben zigilu bada. Egen da bez edizinuek diskuenak eta jaisek eta antolatu. Eta, bueno, ba, parte hartu dugu, berrogei kolektibo inguru, berrogeta pertsona, da hori esan dugu, 14 talde, 7 estudio Euskal Herriko punto desberdinetakoak, da 2 urteko lan bat, da oin urten da. Bueno, nahiko posi gauz. Ondo, oza, que azkenien, resulta que zuk egin jozula fake news, ez? Zuzara horren parte. Zuzara fake news parte, ez? Fake news izan da promo bat, diskue promozionetako era bat, katxondo bat, da, bueno, gure ginen ikusi be, ba, oin bakotxa jakingo dauz, parte hartu dauen, ez? Kristonak bota dauzena, ba, ez dakit, bere konklusioak atera dizela, da laguntza, beti partez, ba, humore sartzen dauena, laguntzeko prest dauzenak, eta... Eta azokan egongo da salgai, edo... Ba, bueno, nik uste azoka alternatiboan lehen komentatu dugula DDT, seguro aukingo dago. Fijo, dendan badeki, ja. Bai, eta, bueno, guk aukingo dugu skopiatxo batzu, baina ez teko guz asko, da erdizen baino gehiago, ja salduin duguz. Osea, 1000 kopia dauz guztira, eta dozein kolektibo gazaldo zuen, berba, idatzi dozein kompromiso bari, da fijo lortuko dozuela bat, baina harin basabizi. Ondo. Iatziko zete fake news indaunari jantzazten etxera. Bat baino gehiago urten dira, hori bakarri komentatu dugu lehena, baina... Bai. Ba, beste barik ez dakit, bueno, igual entzungo gu, hirugarren proposamena, eta gero gure bat zuzakon aldugu pizkat, KSK zer dan, eta... Bueno, diskoen inguren beste gauzatxo bat esatierren, ba, sin más, datorrela egunkari formatu bat deko ninzer batekin, bai oso kuriosu eta oso interesantie. Seguro... Zer esanak emongo dauzela, beba. Kalidadi, Zuek zauzienak irratizen bestale instruzu ikusten, baina kalidadi, Twitche zabaltzen dugunean igual, baina oingo ze... Ya te digo, urrengo pausu, in the car.
stay free. The Clash, Stay Free, zaitik karri duzuz The Clash, Borja. Bueno, oso gogoko dut, The Clash taldea, bai. Da, bueno, ez dakit jau Bestramerren igual ibilbidero asko gustetan jatea. Baina batez be The Clash hasierako diskuek eta da, ez dakit, estilo asko joten da, bez, The Clash, da orduen The Clash barruen musika jamaikanu apurtxo bat opa baldozu, punkixe, da, bueno, asko gustetan jatela. Abanikue asko zabaldu zaren da. Bai, hori da. Da, bueno, eta gero azkenengo diskuetan da, ja, nite digo. Baina, bai, ez dakit. Maten dozte The Clash deko, ez dakit. Estado de ánimo askotarako, aldo zuen txun The Clash, beti dago. Beti deko zeozer, beti dago The Clash ua zegoen duen. Bai. Menuen moduen, aukeratzeko. Ja, hori da. Lehenengo platerien, biziposa, otoiztezia. Hori da. Ero mala hostizia. Gaur rolan nau, gaur... Exactamente. Ondo, aipatu gulen, hori parte hartu duzuela disko berri horretan. Bai, erregean jarrai diskoan. KSK-tik. Apoat igual kontau, nundi atorren KSK, zer egiten duzuen? Bueno, KSK da Durangoko kolektibo bat, kaleko soinua kaleak astintzen gure dabesan. Da, bueno, azkenien urti honetan zapuetxetik urten ginenetik apurua beti haukin doguz proiektu batzu musikari lotute. Izango zien, txabol, ero lokal bederatzi moduen, da badanetan haukin doguz ero lokala ensaietako, indoguz grabazinuek, antolatu guz kontzertuek, olako gauzak, da, bueno, ondala urte batzuk zebez ez dugu haukin, da ikusten gainen Durango, nezala gure estiloko gauza askori mugitzen, da erabaki genuen, beti berbetan horbirra batzuk hartzen da, ostia, segatik ez dugu egiten hau, bestia. Da, bueno, egin genuen, da beste izen berri bat ipini, da juntau ginen 7 lagun, da, bueno, hasi ginen horretan. Da, egin genuen lehenengoko kontzertu izen zen 2019ko Liburuta izkasokan, justo koronavirusa sartu aurretik, da egin genuen, bueno, Sorginolako gaztetxeen lau taldeko kontzertu bat. Da gero etorri izan koronavirusa, da dana juntzona tomar por kula. Baina, hori, geratu jakun ekainan haukin genuen beste errege eta aska doinuen inguruko jaialdi bat prestaute, eta txeratu behar izen gendun. Gero baina pintxadak eta behin dozu ez? Bai, hori dana azkenin izan da, apurtxo bat eragina bai koronavirusan eragine. Printzipioz ideia zean kontzertu pare bat potentiek antolatzi urtien, baina pandemia bati, jo que se, zer berriza inbirzan. Da, bueno, hemen maldo negaz, aurrien dekotela. KSK baina harina bero, gure kontura erosi genuen plato batzuk eta bigarren eskuko plato batzuk erosi gizuen 1000 anunzio zen. Pintxaurrondo berri garte juginen. Bai, da hasi ginen Antonioz tabernan pintxada batzuk egiten, da ondo pasetako, da disfrutetako. Aurretik einedeko guz pintxadak, mainarin da beste kolektibo batzutan da jaialditxek antolatu dugu zenien. Baina izen zen apurtxo azeri zu hau, da behin ekipu eukinda, KSK-akin erabaki gendun, aztea apurtxoa pintxetan. Da gero sartu zen hor apurtxoa agenti ebe, asambleak uez dana, ten genuen KSK selektorrak aparte, jaialdizetara juteko, ero deitzen dozkue, da egize da, koronavirusa benetik, oso, ez dakit aurten, uda guztizen, egin jo guz pintxada mordue, da usteote musika talde bat, ero kontzertu bat antolatxien baino horrezau edala. Da dozertarako,
azoka bat, ero taberna bat, ero edo zer momentutarako balio. Izortan behin zen duen, ez? Azoka baten. Azoka baten, bai, da rasolan, da, bueno, baina joguz eskontzak, joguz bai, da, bastakit zorion jaizetarako bedeitu eskue, da, bueno. Oen como niño faltada. Ba, ya te digo, bueno, ez gara gu. Praga kaimotxak ez dugu zeruten. Bai, horre... Poco se habla, baina itxialdian begon zan pintxada online bat, oso kurioso izan zana. Ba, eta ingen izan batzuk, bueno, grabaketa batzuk egin bakotxa bere txien, da ingen menun bideomontaje batzuk olakuek, ez dakit durangon elkar zaindu zer olako, zer urten zan YouTubeen da urtetan ziren bideoz, da ingen izan batzuk. Bai, pintxopote horrek alaitzeko. Eta izorretako birrasoka be, pasan urtien izan online, zerbeza katieta, da bertan be parte hartu genuen online, da izen zan esperientzia guapoa, da oso ondo pasau duen, da oso ondo gonzan, bai. Bai, aurrez aurre hobeto, beti. Bai, beti hobeto. Ezin iztekuek. Bai, da hori, printzipioz hori, kontzertuek antolatu, ikusten da zuen ez parte hartu dugu disko baten produzioen bai, da ez dakit, oin beste gauzatxo batzuteko guzeskuen, baina ez dakigu egoera dagoen moduen zelan jungo garen aurrerantza. Baina espero dago, indarrakin gauz dago guekin da aurrera jarraitzeko. Bai, horre, bueno, kurioso da ez, kaleak astintzen eta esaten duzue, da bada, justo ez, Antonio zaipatu duzu, medio zorginolan be terrazan, eta iguela sokan eta bani egon koinzidoten nien edo, bai. Horre, kurioso da ez, lan musika kalera ataratze horrek be jendie urbiltzen da, ez, kuriosia, ez, tipo, hostia, eta adin guztietako jendie. Edo zer gauza musikakin egin bauzu, jendie begira giratzen da, eta gaur egun, igual Durangon, ez da ikusten toka diskos eta viniluak eta ez da ikusten da orduen, karo, ipitezak hauek aien erdizen. Musika pintzetan topera, da edo zein geratzea atzu, hostia, no he visto un vinilo de hace 50 años. Yo tenía uno de... Este es de tu año, cabrón. Da, bueno, bai, jende gize, da musika estilo asko pintzetan dosuz, da orduen jentie belarrizek zabalidekoz, da jentie animetan da, trago bat hartzen gure jaizetan, da ondo pasetan da. Badeko sueño lan... Ba, bueno, injusto momentu, saukindo guz batzuk, egoera dauen moduen, kantxela behin die, da urrengo edeko guna holan ez bada kantxeletan, nizengo esan abenduan 11 hemen izorretan. Azoka enbidabe horeka azoka ero dau berriro. Bai, artizau eta bigarren eskuko azoka bat, da horra deitu esku etorteko, da printzipioz aurrera doie, da horrengo gara 11. Baitu. Gure entzule behar egin daizian, abenduan 11, goizien izango da, eskuatzen dut? Bai, sokak irautuen dagoen bitartien. Bale. Oina adinaz eguneko planak egin dira gabeko. Ba, egize da, ondo torten dira, horan eberdiko planak eta... Ba, beste, ez dakik gurezun komentau gehiago zozerre KSK inguruen, edo... Bueno, ez dakit, eko hor domekan kontzertutxo bat lotute, sarrerak agortute dauz, baina egoeri da danakue da ez dakit. Gu printzipioz ez da zebez esaten holan zehazki eta aurrera goiez, baina ikusiko du, espero kontzertuen jalizetie. Ongo die talde potentiek eta juergi egotie espero dugu. Eta arratsaldien egongo gara KSK Seletorra pintxetan musika purtxo bat, da pintxadako sarrerie doainik izango da, osea que animau. Zerbeza batzuk hartzen handik. Jaialdi polite da, niri atentzino ikusten goizeko eta gabeko pasiek egoti, ez? Bai, bueno, hori azkenan izen da gauza taldekaz berbain dugune, da eske oso denpora gitxigaz montu du esto, da, bueno, holan urten da azkenien hori aukeri egonda, da taldiek esan dabe baietz, da aurrera. Azkenean bi talde potente die, da bi sarrerako oso erraz amaitu die, da, bueno, hori da jentie gure da bela talde horrek ikusi bai. Bueno, izango ziren erroten amairu, da kalek urdangat taldiek, da gero laguntzaile moduen goizien egongo ziren parkatu Zorginola inguruko lan talde gazte bat, eta gabien egongo zan gorroto Durangaldeko ja zain gazte dien, baina talde berri bat egongo da. Espirituz gazte dien. Ba, exactamente.
Da, bueno, espero dugu ondo jutie, egin bada, da espero dugu egin alizetia. Abarre hileken, Hori da. Exactamente. Ja, labi ez da itzultzen ordurego. Ja te digo. Ba, beste barik, Bueno, kantietzen dugu. hori da. Me cansé de esperar en las curvas de la vida. Hace tiempo que no recuerdo ni tu voz ni tu sonrisa. No puedes controlar lo que el destino ha escrito. El espejo tiene tu reflejo. Te has convertido en un espectro. Me canso de esperar. No puedo seguir tu paso. Me canso de esperar. Me canso de esperar, presiento algo imaginario, no me gusta lo que me da. Te fuiste lejos de tu patria, abandonaste a tu mujer, te has quedado sin trabajo, el mundo se te ha venido abajo, no puedes controlar tu destino a tiempo, y ahora que estás debajo de tierra, no puedes disfrutar de este momento. Me canso de esperar, no puedo seguir tu paso. Me canso de esperar. Me canso de esperar, presiento algo imaginario, no me gusta lo que me da. Te fuiste lejos de tu patria, abandonaste a tu mujer, te has quedado sin trabajo, el mundo se te ha venido abajo, no puedes controlar tu destino a tiempo, y ahora que estás debajo de tierra, no puedes disfrutar de este momento. Me canso de esperar, no puedo seguir tu paso, me canso de esperar. Me canso de esperar, presiento algo imaginario, no me gusta lo que me da. MCD, me cago en Dios, me cansé de esperar. Borja, Exactamente. zube kantxaute zauz itxoiaz edo zer? Bueno, Zergatik ekarri duzu? askotan bai. Batez lanetik urtetako ordu beltzen da, me cago en Dios, hori ez da llegetan inoz. Me cago en Dio. Exactamente. Bueno, pentsao laster jubilokoa dela. Bai, bueno, MCD. Egune baten jubilatu magara. Ba, ya te digo, ez dakit, ez to pentsetan horre gauzetan. Bai, egune guaz nahiko ja. Ya te digo. MCD, zer da zuretzako MCD? Bueno, ba, MCD askotan entzun duten taldea da, asko usten dute, da... Ba, ez dakit, iruditzen dute asko apurtxo bat, beti Euskal Herriko larogeta margarren amarkadako taldieta ez da berbaiten dana, apurtxo bat aparte dauena, da iruditzen dute oso talde potenti eta oso ona. Da, bueno, gainera besti hau da Ramonesen bertsino bat, da, hola, nea, bi talde moduen, zezeia besti aukeratzi oso zaila da. Bai, hori dinosku, etorten dien dana beti zetazko zeire kostabaiken dara, azken zei aukeratzi bakarrik. Bai, bizer beste lista bat emongo notxun. Bizer seguramente desberdina. Bueno, ba, beste baten detikotzo da, torri. Bai, baina danok emongo txuen desberdina, Bai, zileke. Vale, eta ez dakit, MCD ustozu gutxietxia dauen talde bat dala, edo... Ez gutxietxi hau, baina igual gitxi hau ezagutzen dala, ero ez dakit. Ez dala aitortzen, ez? Dien talde bat berez horregon zana. Horre epoketan berbaiten dugunean beti urtetan die, ez? Eskorbutorri, Blapoia, Zika, ez dakit Ertxaina, gero... Baina MCD beti da, apurtxoa dolan apartaute, ez apartaute, ez dinot mas, ez ezagunen txokuen. Da, nire iruditzate kriston taldea. Ni goratxo este abainako taberna txiki.
Txikin, entzuten egin, jo, bola, asko entzuten egin zen, baina... Eske kristona besti zedeko zue. Bai. Potentiek, eta oso rockerilluek eta hola, Sex Pistolsen oso fanak ziren, da... Kurioso. Da, bai. Izorretako plazan jota dauz. Bai. Bai, Badau- sasoi baten kontzertu oso onak egin. Bai, bada uste dut 80 margarren hamarkada maieran ero bidizo bat Izorretako plazan. YouTubeen uste dagoela ikusteko. Bai. Zer ez dago YouTubeen, ez? Exactamente, YouTubeen. Bai. Bai, ustot piperraken bideo mabe badagoela, ez? Hemen gue, plazanakua. Bai, piperrak eta la polla, bai. Bueno, es que la polla askotan joda, baina. Bai. Ez da kontzertu bardine, piperrak eta... Ez dakit. Ez dakit nire, Izen leke nire. Ja, patinetan, ja, baina. Bai. Eta, bai, zer ikusirik bi bajista eukitziek MCD-ek edo kasualiari... Ez, kasuali, egiz esan, pentsau ez dut eintzuk esan duzune arte. Ez, egiz esan... Bai, ni beti gustatzen ez azpimarratzie hori. Argi bilizara, kabroie. Bai, beti. Ondo, hoi zer, talde gazte batzuk badoz, holan, rockeruek, punki, bueno, ez dakit izan deitu, baina... Niri ez dakit. Osa, jate apur bat kontasankorra edo... Osa, guri huel leopolatzen dozkuela, lehengo musiki entzuti, tipo, hori da lengue, baina gero, ja, baina, bueno, haue talde barri zinaren lengue da, ez? Ez dakit, hori guztan batzu, zai izuztu, Bai, askotan hori pasetan da. Gaur egun taldiek lehengo musiki egiten dabe. Goza batzuk ez da zulertzen, baina, bueno, zarrangotu egin dira, ez dakit. Hombre, egize da oso talde gitxik egin da biela, sozer originala eta eune propizue eta pepinazo bat diela, oza, hori normalien, da bat ez bat talde gaztiek, gero aficionaue, gero ez dakit ondo pasetak egin dozuen, beti egin dozu, saiatzen zara egin guztota jatzuna. Da ondo pasetan. Eta aldo zune, se gustaba jatzi igual. Hori da, ya te digo. Ez dakit ze talde ultra progresiue, baina... Ba, eta ezin dozu. Hori da. Bai, kurioso da, hori. Urrango kanti entzungo dugu? Austote ezaune dala.
Garanoakuek, amorro, Garanoakuek.0, horre segaitik... Malkotxue urte jatzu, Nostalgia. Ba, bueno, garaionak bai. Bai. Bai, bueno, euskarazko kantu bat, Durangaldeko talde bat, eta bazuke eta nik aritz parte hartu dugun talde bat. Apurtxo bat, dana englobetan dugu abesti bategaz. Ensalada bat egin dugu amena. Bai, momentu baten. Saltzie faltaiako hain. Bai. Zelan golatzen duzu proiektu hori? Anorakoena. Bueno, nik oso posik, oso ondo da, ez dakit. Musika desberdine saiaten egin ginen, saiaten egin hasi ginen, baina butetan jakun antxeku, beste instrumento batzuegaz. Distorsillo barik, baina. Bai, egize da. Da, izenak esaten daudana, no, ezin jaku gehiza beskatu. Bueno, badeko bere, bazeukuen bere... Ez dakit, etiketa personala, bai. Bai, bueno, azkenean instrumento horrek ez diazko ikusten, da horrek instrumentuen soinua ja etiketa emote hotxu, bai, nik uste. Askotan jetik esatezko, hori da folka, hori da ez dakiz zer, da gu bezkenek ikun zeiten gainun. Zer ritmuek ziren erabatekue, baina instrumentu ziren desberdine, da... Bai, gero hotza, bai, ez dakit. Osa, igual, azkenengo urtetan talde asko urten dira, instrumento horrek erabiltzen dira poate... poperu hau, edo, ez dakit, bueno, pero, azkenean ganen daneti da bakotxak egin da baldauena eta dakizen moduen, da azkenean, ez dakit. Dauz talde asko gauza oso desentiek eta oso guapoek egin da biesela, gustau, pero ez, ona die, da listo. Da, guk egin genuen, algenuna benetan. Zu kantau, bai, ez da? Bai, txarto kanta, baina bai, zozere egin genuen, bai. Amutxo bat, oiuka ero olako zozere egin genuen. Nahiago tela bestiek kantetan da bezenien, abestizak. Guapo zeuen, bai. Nik, karo, bi aldietati bizi zen dute Ganorakuek, bai, ez? Saletu moduen eta... Ba, bueno, bi etapak izan bai, eskenien, da bi diskuek nahiko desberdine di euren artien. Baina, badeko... Ez dakit, badeko ari bat. Bai, eskenien musika sortzen dozunien, berdinek, ez dauz, jema dauek jarri, gero jema dauek, eskenien bereskue da berdine da. Baina baterizie kentxie eta biolin bat sartxie eta kajoie, karo, aldaketa asko moten dutxe zediari. Kajoia ritmiko bat. Ba, bueno, arritmiko dano ginen, Bai, ondo. Horre... Ba, ondo, bai, daztakit. Da, azkenen euskera zabesten genuen dana, daztakit. Duritzaten baso zer nahiko desberdin eta originaltxoen genule. Esaben asko iraun, bidze atara genuen, da, ondo. Da letra honakin. Bai. Saiatzen ginen, zozer txukuna egiten, naiz eta askotan ez lortu, batez bezu zenekuetan, baina bai, oso ondo. Daztakit, die guzteko, guzte gurenagan sartu Durangaldeko talde bat, zein sartuko zen, eta maldon da bemen aurrien, da ganora bakuek sartuko, eta fuera aspaldiz ez tota zela entzun nidez. Bai, ez pasain ekarriko amairan edo epiniko gainun, osake... Seguro, ez? Etxera vuelta, olakoren bat. Jo, ez da txarra. Bai, kirolari ez dut uste. Harin egize. Bai, horre aipatu zu, zelan... Txarta honik esati, ez? Bota bombu egin abilen, bai. Osa, ez que nik horrei esan do kanpotik zetu duten talde bada bai, eta oso fansa nintzen. Eta bai iruditzatez, talde berezi bat sala. Ez dakit, badau... Durangaldien aparte badauz, ez? Beste talde batzuk igual, bai, oin... Bai, uste bada, bela, ez dakitaz izenak oin momentuen, nigu baino jente gaztia uste dala, baina uste bada, bela, beste talderen bat, igual, holan banjua ez da joten da bezenak. Baina gideze da, bueno, ez eta ritmuek apur bat, rock, ero, punk, ez dakit, ritmuek aukin, instrumentu bai emote dutxue, igual beste toke bat. Igual eruten dutxue, beste ritmo batxuetara, ero... Geografikoki beste leku batzen kokatzen dozu, ez? Influentziak, ero... Beste koordenada batzu. Hori da, exactamente, igual ez dakit. Estatu batuetako horre Porsche baten, horre eskopetakin, fedora baten. Horako eso zer. Gentie hiltzen, armakin. Hemen...
Edo zer, esaten alda hemen. Bai. Hau labik ez da entzungo. Ba, espero. Maldon zu zer, kaji ya abandona dozu. Bai, de hecho, abandona Borja garaje. Eta ordutik han jarraitzen dago. Bai, hoi komentau dago mikro atzetik, garakien dagoela. Bai. Azkenengo kontzertutik handago. Eta uste nire baju bebean dagoela, kajoiakin. Ostia, hori... Bisek da, Ez esan birritzen, Batera da. Bajo oso guapu da, tu. Egunen baten igual elkarrazkun biko gara altzen. Bello, bai. Nik ez dakit, arantzatxu ditu aliako, bai, gaba fatidiko hori izateko saiatu izenaz azten, ez? Bizkate zapore gazigozo hori dekote... Oso etapa hona okina ni, bai? Oso gaitzapen hona dekot. Izen zen aputxo gato lanpeni, eta, bueno, gero esan izen bakarrik hori, egoerak saben esko laguntzen, da... Bai. Da holan bukatu zan, baina, bueno, beste momentu batxutera begitzi dekogu. Hori da. Danak izan ziren momentu honak, da... Bai. Ez dakit, ez da hau, ez da mutxeko. Ez. Goguen dekote etxera etorri zinien, bueno, entzuliek dugu golestak izi, baina sasoi baten alkarra zizi ginen Maldon da bizo. Da, egun baten agertu zinen etxien kajiaz. Gaitu entzun da, ze kaji, ze zaiz ba, ze da. Ba, bueno, aprobetako apur bat, ez tortuzun zan gure fitxau zaino nire ganoako ekin da. Aprobetako da, jode, nire izin bat, betetan topau zaino nire basuran edo, eta txekan zaino gure da, lotxire, ondine zeulako fitxaute, eta igual pro ya saben pasetan da. Igual izilik, Beti zen aseguro latxue. Bankaji da nik zen, hau ba, azterketa proba barte izilik. Bai. Ni kasi kaji erregala baina, gero... Minibar bat montuak, gero... Da gero da bitu, nik urtan da, no? Bai, kurioso izan zen. Bai, izateko, eskorra llego, ez, goguen dekot oso etapa ona, oso guai. Osa, berbie... Bai, bueno, jo, hiru lagurte irango zan santaldiak ez dakit. Más o menos. Da lokal ensaio pilo bat, aukin dugu, da kalian ensaiatzen genuen epoka baten pilo bat, da... Goratzen dut... Beste aukera batzuk ematen dozku zentaldi, ez genu zen bi erraskotan elektrizidadi eta amplisek, da orduen parkin bateko bankuen jarten ginen birra batzuegaz da ensaietan genuen kalien. Da orduen beste udan oso politio zen. Neguen lokalak topetan genu zen. Hipi batzu zinen. Bai, ez dakit. Eniko guen dekote lehengo etapan, junzenuela Zapuetzen, kontzertu bat. Buah, terrible. Hori guztot izen zala bigarren kontzertu, Bai, ez? Zapatu juntzi baten. Lehenengoko kontzertu guztot izen zala San Blas batzuetan berdi partian. Da gero besti izen zan Zapuetzen arratsaldeko bostetan, da uste dauela bideoklip bat zuzenien grabaute, Aitor Mendilibarre Zaldibarreko edizorde bajistik eta bai. Da uste YouTubeen dagoela zuzeneko bideoklip bat ikusteko, hori ez da Maldon kaji joten hor. Hori bateriakin izen zan, da taketa joten aben gitarria. Gu gero Paulekin egin duen bideoklipa. Bai, exactamente. Banda apartako Paulekin. Bai. Zuzendaria. Eta drona aukin dure, bai. Drolman. Arginetako nekropolize. Ba, eserako barri egin juzen. Hostia. Orduen espero elorritzeko turismo gulegu ez zeuela martxan, zelan, belarri jitirituko esku, Bai. Bueno, orain aldire etorriko gara eta urrengo kanti entzun dugu? Venga, bai, ondo. Txikia izanen, dena aldatu nahian
Thatchers, goizean oskorri. Bai, ba. Beste grupazo bat, beste temazo bat. Bai, grupo, bueno, berria, badeki beste maketa bat aurretik grabatu, baina azken maketa hau asko gustatu biate, da azken aldizen asko entzuten nabien talde bat. Bai, Napar talde bat, uste, Tafai aldekuek ero diela, uste. Ustot txanterakue, dira? Txanterakue. Bai, arrazoia, bai. Uztaki fiko, Bai. Esango nuke Iruña. Arrazoia. Gaztiek, oso gaztiek. Bai, da gainera badau baten bat reggae munduan sartuta dagoela. Hori bai ez dutela jakin. Bai, baterizak uste joten dabela jagoikoa eta reggae sarrak taldean. Bai. Dana ego zuzpitxaute, Bai, bueno. Baten bat uste chill mafia erolakore, hor danak inguruen dabiz, Bai, lagunek. Bai, dana lagunek eta, bueno, mezkla behitzen dira putxa. Hor dizien reggae hartzalien chill mafia, gabaz... Thatchers. Venga. Bai, ondo hori bai, dino, gero, hostia, hori dana ordena balizeteko buruen, estruktura bat emateko hori. Kapasa basara puto, vamos. Bai, aurrera. Osa, kapasa basa hori etxeko ya, bai. Joder, kapitan general. Ondo baina, posgarri, zeberez, askotan esaten da, igual gaztiek, gaztiek gure esan, musika gitarrerue, ez roka, edo orokorrien gitarra elektrikuek eta ez dauzela modan, esaten da, baina, olako gazte bat ikusten magotzien, gazti ikusten olako... Seguramente modan ez diogo, da soinu handizenak eta publiko handizena beste leku batzuetan egongo da, baina eskenien honek gauzak beti, baten bat beti egongo da sartute eta beti hartuko da gitarra bat, ero hasiko da astintzen edo zer gauza, da aurrera ingo da, eskenien nik uste be hori da lapurtxo bat, punkaren ero guztionen lekue. Azkenien guztionekin rockstar bat, ero kristonek talde potentek uste dut ez diela oso kompatible. Da hori, karo, talde handi mitikuek, 70 hamarkadakuek eta azkenien talde handi bihurtu ziren. Dauren gatazkak aukizabiesan, da hori, baina zieran, talde handien kontra moduko, zan nera bat esateko edo zeinek egin dauela, eta ez tozu laukin birkiston kalidadier, o aberatxe izetie egeko musika talde bat. No kartu aldau, da ondo pasau aldau, da inkluso diskuek saldu. Talde barrixiek eta gero lehenako bestain bat bueltetan dabiz, oin Delirium Tremens bulta bidala, ez da, nien naz oso Revival sali, baina behintzet diskuegaz bueltetan badi, behintzet zoze barrixiagaz bueltetan badi, niri beste... Beste esto bat emote batxe. Zoze aktuala, behintzet, esateko zozer deki, azkenien. Eta behitu, ez da, hor dago ero bideoklipa etara dabe oin promozionetako diskue, da... Eixat asko guztau kantia, biruditzea eta purtsu bat, oso, ez dakit, Joy Divisionen estiloa olako oso zer hartu etxet. Da, bueno, naz oso salea olako musikana da, guztetan ez gauza simpli hauek. Da, bai ikusiot baina bideoklipean, euren musikie, dala, ez dakit, ikusi eta ikasi, ero epoka horretako estiloki estiela aldatu, mantentzen da biela esentzia bat ondino. Bai, da, bueno, kurioso gainera usteot deskontrolekin joten da biela, bai, deskontrole 25 urte eta makonak 10 urte. Bai, eta 25 urte Delirium. Exactamente. Isabela sortu zala izango da, supongo. Bai, ze laro eta markan joten egon zien, bai, sortetan biziga. Bai, ikusi eta ikasi diskue da, laro eta margarren Kendu pandemia gaurtie. Bai, joder, matematikak ez tieni. Bai, nibe izateko naz oso sali errebe barena, bai, behintzet... Bueno, danak ikusi hoguz bueltetan, azkenien la polla bueltau da, Sarama bueltau zan... Bai. Oin Delirium, baten bat gehiago seguro astute deko gula bueltau dala. Bai, Paco Eskorbuto, goa, Recicatriz, Paco Eskorbuto onda jirak egin horre Ameriketan, eta... Bai. Laster ganorakuek, igual. Bueno. Bueno, txekien arabera, hori. Durango, gaztetxien, kontsortu bat, topera. Bai. Ensaio gitxigazrea konpontuko ginigu, así que... Ba, eso zer. Ez pentsau, Egun zer, enbida, bai. Hostia, asko dago gogor pentsetako. Bueno, honek izen die Borja Moronatin 6 proposamenak. Espero jendiri gustatzea.
Eta ez dakit guretako pasar bat izan da zumen egotia. Nire txako, bai, azkenen irrati batien da egotie, eta beti guzti gate asko irratien, az eta urduri pini mikruen aurrien, beti da oso kontsumitzen dute irratia eta podcast, eta asko entzuten dut, eta asko guzti dut. Musika programak. Ondo, hori esan dakue. Oso gustora, zure proposamenekin, kontu, batalla zarrorrek gogoratzen, bataitak. Barre batzuk gaiten. Bai, eta gaur egungo kontuek eta bai, eta... Eskertzeko da, olako irrati bat, laizia irrati ez dakit, programa pilo bat dauz martxan, da ez dakit. Biruditzen jate oso iniziatiba originalak eta politiek, beste kaka batzuetan sartzie baino, lako gauzak egia. Erto, eskerrik asko. Zuei, gonbidakapenagatik eta... Ia azokako eta azokako festivala eta dana ondo doien, da... Espero dugu aurrera jutie, eta ez aukiteki azkenengo momentuko arazorik. Hori da. Erto. Hala, agur.